Gazteen bizimodua seinalatua izan ohi da dena delakoa izan da ere. Politikan sartuta dagoena politikan sartuta egoteagatik, sartzen ez dena ez sartzeagatik. Hitz egiteko modua, jokatzeko modua, gazten edo zer da seinalagarri. Literaturak badirudi kontu serioagoa izan behar lukeela, ez daukala horrek guztiak tarterik bertan. Gure gaurko gonbidatuak ordea, bestela erakutsi du bere azken liburuarekin. Gaur, Lugorrira ekarri dugu, Miren Amuriza. Handikoa auzora iritsi gara, aldapan gora, berrizko auzo bada. Zure azken liburua, Playback, liburuko historioa hemen gertatzen da besteak beste, pisu handia daukaleku honek. Baina zuretzat ere pentsatzen du leku importantea dela, zure bertakoa edo zara, zer da zuretzat handikoa auzoa? Bai. Niretzako gauza asko da, ez? Hauxe da jaio eta hasi nintzen auzoa eta gerora bizitzera etorri naizen auzoa ere bai. Nire umezaro guztia dago handikoan, ez? Nire paisajeak, internoak, zein externoak hemen daude. Handikoa da, ez? Da natura, dira animaliak, da jolas parke handi bat, ez? Guretzako Eliza honen aterpea, Eliza barrua bera, etxeak, hori dena ziren gure territorioa. Handikoa da, zarrak eta umeak, elkarrekin dira albuko etxeetako lagunak, hori guzti hori, eta, iruditeria bat, ez? Horrekin guztiarekin iruditeria bat, joan zen egozten nire barruan, eta horren parte bat ekarri nuen liburura, ez? Alde horretatik sorte bat, esan dut. Gero orain urteekin ikusita, sortea ez privilegio bat ere izan dela ikusten dut, ez? Handikoan bizitzea. Hau, gutxi gora bera, perfil honetako herrietan egon daitezken, era honetako baserri auzoak, ez? Izan daitezkena da, handikoa ere, badaude baserriak, betidanik hemen egon direnak, badaude baserri haundiak direnak, harri haundia dituztenak, palmera badaukatenak etxaurrean jarrita, eta badaude baserri txikiagoak, xumeagoak, gaur egun horretatik bizi direnak bakarrik oso gutxi dira, baina badaude oraindik eusten diotenak, abeltzaintzari, hortuari, eta gero bestetik daude, gerora egindako etxeak edo txaletak edo nahi den bezala izendatu, ez? Orduan, ni gerora etorritakoa naizona, egindako etxe batera, eta liburuan ere, pixkat ikusten da, ez? Alde hori, baserriaren idiosinkrasia hori familia batzuetan nola egituratzen den, eta beste etxen mota horietan bizi diren familiena ezin da orokortu noski, nik hemen bi famili konkreturen historiak kontatzen ditut, baina nolakoa den, ez? Orduan, biak esango nuke, ez? Sortea eta privilegioa ere, bai. Bai, bidean gentozela, zuk esan duzun, behi erraldoi bateko behiratzen zintun aldapan gora zela, zuk esan duzun, baserri zar eder batzuk, ikusten ziren beste txaletoiek eta bar. Eta gero liburuan, zuk esan duzuna, baserri auzo hauek eta landa eremua eta asko pentsarazten du liburuak behintzatez, nola ez hainbeste zer, bai zer diren, baina gehiago baitaren nola proiektatu izan den Euskal Herrian landa eremuaren irudi bat nola eman den, eta aldiz liburuan ematen duzuna da, nola dauden oso nahaztuta, azkenean hau baserri auzo bat izan da ere, hirigunetatik oso gertu dago, eta orduan liburuan agertzen dira nahaztuta, baserritarrak eta hirigunekoak, jurruak eta poligoneroak, txaletak eta baserriak, eta denak oso horrela nahaztuta, ez? Eta, nola bai proiektatu izan dela irudi hori, eta liburuak aldiz pixkat eman nahi duena gehiago da, gauza horiek guztiak nola egon diren hasiera batetik, eta betidanik, edo behintzat guk ezagutu ditugunetik, nahaztuta, ez?
Bai, nik uste dut, orokorrean, ez, daukagula joera, ez, oso mendebaldeko joera da, ez, gauzak hori, dikotomietan eta kontrakotasunetan ulertzea, eta zuriak eta beltzak, eta, ez, euskal literaturan ere, ez, baserria, garbia, etxe txiki, xuri polit bat, laua hitzen, ez dakiz erdian, kalea, bueno, ni saiatu naiz, komplejizatzen, bai alderdi bata, eta bai alderdi, ez, bai bestea, zentzu guztietan, bai paisajei, giroei dagokienean, bai personajei dagokienean, eta zuke diozunez, joan etorri hori, nahaztura hori, erakusten, ez? Ointxe, hitz egiten ari zinela akordatu naiz, eta apur bat, baserri munduaren representazioari dagokionean, behin Jakoba Errekondori entzunion elkarrizketa baten esaten da, bueno, hemen, gustatzen zaigu asko geure buruaren relato hori, ez? Baserritar langilea, xumea, pobrea, tarara, izan garena, eta esate zuen, bueno, esate zuen, baita ez, zu etortzen baldin bazara, inguru, Durangaldean, edozein baserri auzotara, beste leku batzuetan ere, bueno, nik batez ere hau ezagutzen dute, esate zuen, zu ikusten dituzu baserri hauetan ze harripuskak dauden hormetan, palmera horiek zer esan nahi duten, nondik lapurtuta ekarritakoak dira zera horiek, ez? Non egin genuen guk dirua, eta esate zuen, ez? Baserria zeukanak, ondasun handi batzuk zeuzkan, gero dugu zituen langileak, eta langile horien artean, ongo ziren, ez? Horre gehiago pringatuko zutenak, gutxiago, eta hori, esate zuen, da joaten bazara, zu joaten bazara Galiziara, edo Asturiasera, edo ez, goiko kostalde guzti hori pasatzen baduzu, hango etxeak, landa etxeak, oso bestelako egiturak dira, ez? Orduan, bai eta ez. Bueno, bai, egon gara lurrari lotua, ez? Etxea, lana, familia, ez? Dena uztartzen duen sistema horretan, ez? Iritsi gara onaino, baina horren barruan ere, denok eskarako itxautxo batzuk izan, ez? Eta orduan, bueno, alde horretatik, lehen esan dizudan, ez? Kasu honetan, bi protagonistetako baten, Joneren familia dator, apur bate, bueno, sustrai horietatik, eta gero dago Poli, ez? Kaletik datorrena, baina biak oso modu naturalean elkarrekin dabiltza, bata dabil bestearen espazioetan, bestea dabil bataren espazioetan, eta interesgarria iruditzen zitzaidana da hori, ez? Bakoitzak berean nola eta bestearena nola bizi duen, nola ikusten duen. Momentuan, ez, umetan hor joan etorrian zabiltzanean, daukazu kapazitatea dena zeuretzeko, eta baina era berean, gero ez, denbora garrenera sentitzen duten estrainamendu hori, bestearena ulertzeko, bestearena, bueno, nazte hori. Bai. Claro, motorra liburuaren hori da, eta dago askatu ezin den modu batean lotuta testu inguru guztiarekin, ez? Azkenean liburua kasi bigarren pertsonan idatzi, esan nahi dut, Jonek Poliri idazten dio, ez? Jon da narratzailea eta Poliri idazten dio gehienetan behintzat, edo Poliri zuzentzen zaio, eta bada, beraien harremanaren horrelako rekapitulazio bat, harremana bukatu ondoren, edo ja pasa ondoren, eta bada baita ere, horrelako harreman ustearen, edo ja iragan, esan nahi dut, gerora egin daiteken modu batean, gerora soilik egin daiteken modu batean, kontu eske bat baita ere, gauza batzuk aurpegiratzea, gauza batzuk erredimitu nahia, tabar, eta lagun harremanarekin bezala, hori guztia oso modu estuan nazten da baita ere, asunto politikoarekin baita ere, ez? Esan nahi dut, esango dugu, justu goizean ari nintzen errepasatzen, da tarte bat dago, esango dugu, 2000-2010 banatutako etiketa zabarroietan edo, gutxi gora bera, Poli horrelako segin miltatzen duen jurrua dela, ez? Eta Poli aldiz, hainbeste horrekin, Jone barkatu, horrekin hainbeste identifikatzen ez den beste neska bat, gehiago, dabilena motoetan dabilen mutilekin, droga mundutik gertuago dagoen giro batean, eta bar. Eta, bueno, nolabait badagoela hor baita ere, etiketa horiek edo banatu izan direla markada horietan,
baina gero iraganetik baitare, pues, hor ikusten dutela elkarri kontu eske batzuk eta horrela, eta hori bai nazten dela baitare modu, bueno, oso natural batean, baina modu askatu ezinezko modu batean, pues, asunto guzti horiekin, ez? Osa, lagun harreman hori eta kontu eske personal horiek, pues, asunto politikoekin, goratzen naiz adibidez hori. Momentu batean goizean errepasatzen ari nintzela, Jonek esaten zuela, ni ez nahi zuen modukoa. Esaten zuela, nik oso adierazteko oso modu ona iruditzen zitzaidan. Nik deabrutxo gorri bat tatuatuko dut gerrian, nik 8 abizen estremeñoko nobio bat eukiko dut Ibizara eramango nauena, eta ez dakiz zer, eta ez dakiz zer, ez da. Kontu horiek, bueno, etiketa horiek bai izan dira erabili diren zera batzuk, baina orain iraganetik bai ikusten da baita ere, bueno, nahiko nastuta zeudela, inkluso momentu horietan, da gaur, bueno, bai ikusten da liburuan baita ere, saiakera bat horiek elkarrekin lotzeko eta elkarrekin harremantzeko, ez? Bai, eta uste dut oso importantea dela gainera hori, lehen ere esan dut, ohituta gaude gauzak kontrakotasunean ulertzen, eta lehen giroekin, paisaiekin esan dudan bezala, ni saiatu naiz, bai Jon eta bai Poli, alik eta modu konplejuenean eta osoenean erretratatzen, ez? Zuk zondo egin duzu bakoitzaren argazkia, ez? Jonek hori, ez? Tatuaje hau egin du, eta ingo dut bat hemen, eta itxura batean, ez? Eman dezake, ez diola inporta asko bere inguruan gertatzen ari denak, ez bakarrik ez diola inporta. Inkluso ez dela enteratu ere egiten asko, ez? Baina gero beste aldean, ez? Badago momentua esaten diona, nik ez dituzuk irakurri dituzun liburu guztiak irakurri, ez ditute besapetako bileak luzatzen utzi, baina nik bestera batean barneratu ditut gauza asko, ez? Esaten du, nik bizi osoan ikusi ditut animaliak, uste zaldiak esaten dituela, ez? Arrak emeari atzetik ematen, eta nik biolatu eta bortxatu sinonimoak zirela Goenkalerekin ulertu nuen, eta nire kuadriako bat aurpegia desenkajatuta irten zenean X mutilen kotxetik, nik ulertu nuen hor zer gertatzen zen, ez? Liburuak irakurtzen eta X egiten ari zinen bitartean, orduan, ez, alde batetik, Jone, bai, ez, hor dabil, bere motorrak, bere, ez, intensidadea, bere jaia, baina oso kontziente da inguruan gertatzen ari denaz, ez? Eta bestaldean, Poli ere bai, ez? Osea, bi alde hoiek, ez? Zuk esan duzun alde hori dago, ez? Kanpora begira ematen duena, ez bakarrik militantziari lotuta, ez? Ikasleona, fina, euskara, ez? Txintxo, baina gero esaten dio, ez? Momentu batean, Jonek, ni bakit, ari zarela zu inguruetako herri guztietara, herri baskarietara, paella zerbitzera joaten, baina gero etxean, guztien dituzu, basoa eta platera mailan, eta telebista ikustera joaten zara, ez? Orduan, eta txosnetan gastatzen duzu, eta txito eta matxito ematen zuten pagarekin, eta bai. Orduan, biak, ez? Eta zuk esan duzunez, nastearekin ere lotuta, justo liburua, amaitutan eukanean, irakurri zuen, beti danik lagun izan duan batek, eta berak esate zidan, eske honena da, jendeak pentsatuko duela, zu bat zarela. Baina ni badakit, fondo-fondoan bietatik daukazula, ez? Eta egia esan, horregatik ere izan da, divertidoa ere bai, liburu hau idaztea, ez? Nik, edo guk, ni neure buruagatik egin dezaket berba, ez? Baina garai hartan, ez? Eta nera bezaroan rol bat antzestea, ez? Hain importantea den garai horretan, ni banekien zein zen delegatuaren, klaseko delegatuaren rola euskaldunarena, orduan, beste aurkezpen batzuetan ere esan izan du, eske egia da, ez? Orduan, nire lagunak hasten zirenean Operación Triunfori buruz hitz egiten, nik egiten dituen plantak jakingo espanulez. Hori zer zen, horien hortzu ziren, nintzenean lehenengoa antxe zegoera, ez? Orduan, apur bat, gerriko askatzea. Joneren perfil hori urte, inkluso hamarkada batzutan, esan nahi dut, pixka bat giro politizatutatik ateratzen zen gazte horren zera, referentziak igual hainbeste euskal herrikoak etze euskanak eta zera eta bar, bai erdi baztertuta edo behintzat leku batzutatik kanpo, inkluso momentu batzutan drogekin eta beste kontu batzuekin lotuta erdi kriminalizatuta ere egonda, eta kontu horrek ere badauka gero oraindik, gaur egundi begiratuta ikusten da, baina baduka azaleratzen duta liburuak ere bai kontu eske horretan, eta zera klase elementu bat ere azaleratzen du, ez?
zan nahi dut, oso modu konpleju eta zera batean naztuta, baina bat liburua irakurtzen ari den bitartean bestea bere kontuetan egotea, batek eskola ustera derrigortuta egotea, eta besteak bere burua ikustea euskal filologia egiten, ez dakiz zer egiten, ez? Hor badago klase elementu bat ateratzen dena, eta gaur egundi behintzat begiratu dakiokena horri baita ere, ez? Bai, nik uste dut, bueno, edo niri gerratu zait hori, eta pentsatzen dut gehien hori, denborarekin beste modu batean ikusten dituzu gauzak, ikusten dituzu lehen ikusten etzen dituen gauzak, ez? Niretzako hor, eta zuk esan duzu, ez? Dago atzera begirako bat ikuspuntu kritiko batetik eginda, hor batzutan muga lausoa da, igual egin ezin dena da batzutan, edo zentzurik ez daukana da, epaitzea, ez? Orain garenetik lehen izan ginena eta egin genuena. Orduan, epaian jauzi gabe edo sartu gabe, baina horrek ez du esan nahi, ez pixkat zorroztu ezin dugunik begirada, ez? Eta lehen esaten ari ginenarekin lotuta, ez? Zein gurutati datorren bakoitza, auzo honetan bizitzea, ez? Sortea, privilegioa zer den, ez dakit, ni nahiko terrenala naiz, pentsatzeko moduetan eta egiteko moduetan, eta baina oraintxe, ez? Konturatu naiz gerora, eta liburuan ere agertzen da, ez? Umetako lagunen umetako gelak. Zer simbolizatzen zuten, ez? Eta gela bat edukitzea bakarrik, ez? Polik dauka gela bat, liburuak daude gela horretan, gela horretan lekua dauka, etxeko lanak gustora eta lasai egiteko bakarrik. Jonek badauka, igual ez, klasean edo Jonek aipatzen dituen bere lagun, ez? Eskola porrotaren zigilua hemen jarri zieten aie guztiek zeukaten gela bat horrek zan nahi duen guztiarekin, zuk esan duzu, ez? Hor gurutzatzen da klasea, gurutzatzen da, zebaldintza sozioekonomikoetatik datorren bakoitza, eta horrek nola eraiki gaituen, ez bakarrik gure izakera, gure pentsaera, gure desira, gure dena, ez? Eta niretzako liburu honetan hori zen importantea ere bai, ez bakarrik bi pertsonaje kontrajarri samarrak izan zitezkenak retratatzea, baizik eta zirkustantziak esplikatzea zeintzuk diren eta nolabait egituran jartzea begia. Eta hori guztia gainera, esan du narratzailea bera Jone dela, eta pentsatzen nuen, klaro, ikuspegi aipatzen ari zaren ikuspegi kritiko hau, atzera begirako hau egiteko tabar, pentsatzen dut autua ere ez dela ausazkoa, Joneren perfila aukeratzea, Jone bezalako narratzaile edo ahots bat aukeratzea guzti hau kontatzeko, ez? Nik uste dut, alde batetik komentatzen ibili garen, ahots hauek bai nolabait etzaila inbeste ahots eman perfil hauei edo sektore honi euskal literaturan, eta beste alde batetik, segurazki, perfil honetatik kontatzea hau guztia, edo horrek berak, emango zizula baita ere, aukera bat, distantzia bat hartzeko, distantzia batetik begiratzeko gureago edo izan den beste mundu bati, mundu politizatuago, euskaldunago, eta horri begiratzeko ikuspegi kritikoago bat, eta distantzia bat ere emango zizula pentsatzen dut pertsonaje horren ahotsak, ez? Eta neurri bat, horregatik egin nuen autua alde batetik, bestetik interesgarriagoa eta divertigarriagoa ere zitzaidalako ere bai, ez? Ahots horri heltzea eta azken baten autokritika hori egiteko zintzoagoa izango delako ziurraski Joneren begietatik Poliri, niri eta gu izan gintezken horri begiratzea eta bestea igualia, zuk esan duzun moduan, kontatuago edo egon litekelako bere arrisku guztiekin, ez? Imposturan jausteak adibidez bai ematezidan beldurra, baina, uste dut dela ez bakarrik ahotsa eta horrek ematen dizun distantzia, baizik eta tonua ere bai, ez? Ze Jonek Poliri buruz hitz egiten du oso tonu kritikoan, baina, umore puntu bat ere, ez? Zertzen dio, maitasuna ere badario, baina gorrotoa ere bai, orduan nahazte guzti horri begiratzeko, interesgarriagoa iruditu zitzaidan, bai. Esan dezagun hizkuntza autua edo, berezia dela, edo hitz egiten ari garen hizkuntza autu bat, batez ere dela euskera bat, mailegu askorekin bustia dagoena,
gazteizkera klase batetik behintzat oso gertu dagoena, mailegu askorekin, maileguak bai erderatatik, esan du gaztelaniatik, baina baita ere inglesetik, ozein zera, erdal erreferentzia askorekin bustita baita ere, askotan erdal erreferentzia horiek baita ere euskal grafian emanda edo euskal moduan emanda, eta barrez. Besteak beste, gauza asko aipatu daitezke, baina gutxi gora bera definitzearren. Eta zuk esate zenuena, beste liburu batean, beste autu batzuk egingo zenituzkela eta bar, eta injustu bizkat hori galdetu nahi nizun. Aurreko liburuan basan, baita ere hizkuntza autu oso nabarmen bat zegoen, gehiago, pentsatzen gainera, inguru antzeko zera bazela, baina generazio zarragoetakoa, baserri auzoetako, zaharren, euskera, dialektal eta bizi hori nolabait, literaturan eman nahia, eta batuara ere inkluso ekarri nahia bere bustidura eta zea guztiekin eta bar. Eta galdetu nahi nizun, jende askok seguramente pentsatuko du, bestea errazago sartuko zitzaion eta hau zailago, edo igual hau errazago eta bestea zailago, baina behintzat igual pentsatuko du, ez daukatela zerikusirik bi autuek. Eta aldiz nik, daukate, susmoa daukat, bai daudela oso lotuta biak, nahizta oso leku diferentetatik hartuta egon, autuak bai daudela lotuta. Ze uste duzuzuk edo nola uste duzu daudela lotuta bi autu horiek? Bai. Biak daude ahozkoari oso lotuta, gertatzen dena, zuk esan duzuna ez, aretan ez, personaje protagonista behintzat, beste, adin, emakume zar bat zen, kontestua baserria zen, orain popkulturako elementuak direnak liburu honetan, ziren animalia, baserriak, tresnak, eta orduan, batzutan nik uste dut testu bat hurbilekoagoa da urrunagokoagoa egin dakigukela hizkuntzagatik ere bai, baina kontestuagatik ere bai, esan nahi dut playback irakurtzera doanak, bati igual molestatuko dio ez jakiteak, ez dakit, txenoa nor zen, eta beste bati molestatuko dio enperratu agertzeak edo enkabronatu. Osea, urruntzeko edo hurbiltzeko bi modu diferente izan daitezke. Nik ez dakit, azierto handiagoarekin edo txikiagoarekin, baina baina nuen egin zerbait gurea, ez? Sentsazioa eduki izan dute, nik uste dut denok pasagarela hortik, ez? Baina idazten, edo inkluso bertzotan hasi izan garenean, imitaziora jotzen dugu denean. Bai diskursoan, bai hizkuntzan eta denean, ez? Orduan, nik orain irakurtzen ditut 17 urterekin idazten dituen poemak, eta 17 urterekin nire ahoan edo nire eskuan izkiriatu, ez zen oso naturala izango, baina idazten nuen eta geuretu genuen. Orduan, zergatik ez orain ez beste registro batzuk ekarri gurera, ez? Eta guk ere, esan dudan ez bakarrik hizkuntzan, referentei dagokienez, geuretzeko alegina egin dugun bezala, beste belaunaldi batzuen, iruditeri guzti hori, referentzia sorta guzti hori, orain ere, nahi duenak begiratu dezake Googleen zer den furbi bat edo tamagotchi bat, edo ez. Bai. Ez, baina, pixkat geurea egitea izan da saiakera. Bai. Zuk esan duzuna, gu begiratzen genuen bezala, izkiriatu zertzen, irakurtzen genuenean sarriria adibidez, eta esate genuenean, nik ez du nahi jarri idatzi, nahi dut honek idazten duen bezala, izkiriatu jarri ez. Bai. Baina, klaro, hor nik uste dut gauza asko ateratzen direla, eta saiatuko gara pixkatola aletzen pixkana. Baina hor bai ateratzen den zera bat, nik uste dut gaur egun behintzat begiratuta edo diferentzia markatzen duen ze horretan izendatu daitekela nolabait zikintzen duela euskera baita ere, ez? Ez dakit, ekartzen duela lurrera hau ekartzen duela, gaina gazte girora ekartzen du, tematika aldetik ere zikintzen du, baina hizkuntza bera ere zikintzen duela, ez? Eta orduan lehen pixka bat hitz egiten genuen horrena baita ere Euskal Herriaren edo irudi idealizatu bat edo irudi jakin bat ezote duen eman eta horrela. Eta orduan niri etortze hitzaidan ja hizkuntzara ekarrita baita ere Euskal Literaturak ezote duen Euskararen irudi jakin bat eman baita ere, ez? Esan nahi du pertsonaiek
hola eta hola hitz egiten zutelako, eta, pues, bueno, ez dakit nola uste duzun zuge, nola iruditzen zaizun zuri. Bai, oraintxe, eta zeuk esan duzunean etorri zaite, baina ez, zikina zer den eta garbia zer den ere, igual ja gaur egun bestera batera planteatu algo genuke, ez? Eta zergatik hartzen den gauza bat zikintza, zergatik garbitzat, liburu hau zikinak jandako hizkuntza, ez, Itziar Ugartek kontrasalean ala idatzi zuen, da niri gustatu zitzaidan asko, eta egia da ulertzeko eta esplikatzeko balio duela, eta hori da, ez? Baina ardatza non eta nork jartzen duen ere, behar bada horri ere begiratu beharko genioke, ez? Nik uste dut alde horretatik, batetik, lehen esan dudana dagoela, ez? Kriterioa, bakoitzak kriterioa zein duen argi edukitzea eta zertarako egin nahi duzun hori, ez? Hau da, hizkuntza apurtzeko saiakera bat egon da hemen, baina ardura batetik egin da, ez? Hau, Uxue berak esan du hainbat elkarrizketatan, heterori buruz aritu denean, nola berak ere horretan jarri izan duen fokoa eta hizkuntza apurtu daitekela arduratik edo arduragabekeriatik, ez? Eta hemen kontzientzia handiz egin da dago. Orduan, alde horretatik nire kasuan kriterioa izan da, zuk esan duzuna, ez? Lexiko aldetik, adibidez, malguago jokatzea. Uste dut horretan daukagula irabazteko, galtzeko baino askoz ere gehiago, ez bakarrik kreatiboki edo artistikoki. Ze, karo, euskeraz idazten ari garenean askotan, ekarri behar izaten ditugu euskarara, realidadean, hizkuntza bat baino gehiagotan, beste hizkuntza batzuetan gertatzen diren elkarrizketak, egoerak, eta gazteleraz, inglesez, belarria askoz ere eginago daukagun moduan, eta sinesten dugu berehala, ez dakit, edozein serietako, edozein personajeren erregistroa sinesten dugu berehala, euskaraz gehiago kostatzen zaigu betiko kontatu ditugun pertsonaje girotxoietatik kanpo dauden jendeak hitz egiten entzutea, orduan artistikoki uste dut pila bat eman diezagukela horrek, eta bestalde, hizkuntzari ere zer zor diogun geuk, ez? Eta zor diogu hizkuntza bat hurbilekoa izango dena gazteagoentzako, hurbilekoa izango dena betiko eremu euskaldun, ez? Tradizional horietatik kanporago dauden euskaldunentzako. Orduan, bueno, nik uste dut hori, hor dagoela esploraziorako terreno handia oraindik, eta uste dut oraindik gure nigandik atzerago, ez? Gazteagoek beste karriko dituztela beste gauza pila bat gehiago. Bai. Eta, de hecho, literaturarekin jarritu aurretik, hori, azkenean beti ulertzea hori, ez? Hizkuntza sortzen edo hizkuntza bera bizi baldin bada produktiboa dela, ez? Eta azkenean liburu baten egiten duzuna ez dela bakarrik jaso edo erregistratu errealitatean topatzen duzuna, bizik eta eman gehiago, ez? Eta produzitu gehiago, eredu berriak inkluso jendearentzat, eta badirudi, geroz eta urgenteagoa dela, desde luego, bai zuk esaten duzuna, ez? Eremu tradizionaletatik haragoko eremu batzuk konkistatzea, gazte eremuak konkistatzea, eta hor badagoela falta bat edo, bai, asko dagoela egiteko hor, eta desde luego saiakerak beharko direla alde horretarako hizkuntzak bai erregistratzeko, bai sortzeko, bai proposoenak egiteko, eta zera horretan, ez? Giro horretan. Bai. Eta gero, literaturari bagozkio, bi kontuak sartzen dira, bai auzi linguistikoa bere horretan, baina gero nik uste dut jarri behar dena dela, literatura dela baita ere, ez? Eta hain justu nik uste dut, hori komentatzen izun, sarriri entzun niola, eta nik uste dut, kasi liberadorea dela orain entzutea, ze hainbeste mitifikatu ditugun idazle horiek 30 bukaeretan eta marea guztien kontra eta euskeraz idazteko autua intzutenak eta ez dakize, entzun dio dala, eta bueno, hori beraiek ari zirenean euskeraz egiteko autu horrekin eta kasi erreferenteri gabe euskerazko literatura bat egin nahian eta bar, beraien asmoa etzela euskera salbatzea, ez? Baizik eta euskara literario bat
funtzionatuko zien euskara literario bat sortzearena, ez? Eta horregatik pixka bat baita ere, liburu honetan ere, lehen esaten izuna, eskertzen da, notatzen delako nahi zenuena egin duzula, ez? Eta askotan bai entzun izan dela, hori igual ematen zuen euskara garbi bat edo euskaltzaindiaren arauak bere horretan euskaltzaindiaren hiztegitik ateratzen etzen liburu bat hobezela euskararentzako edo horrelako zerbait, baina hor ateratzen dira beste auzi batzuk eta batez ere, literaturak askorako ematen duela, ez? Eta zuk esaten duzun hizkuntza bihurritzeko aukera hori eta desde luego liburuan erabat ikusten dela, baina hor badago baita ere, ez? Euskara salbatzeko idatzi ote den edo beste eremu batzuk esploratzeko badauzkagun oraindik edo ez da nola ikusten duzun asuntoa baita ere. Bai, gai asko daude horre ere, nik uste dut oso momentuarekin eta kontestuarekin ere ulertu behar direla gauzak, ez? Eta zuke aipatu dituzun idazle guzti hauek idazten hasi zirenean realidade soziolinguistikoa bat zen Euskal Herrian eta gaur egun beste bat da. Orduan zer gutxiago, ez? Idazleok realidade horretara ahalik eta gehien egokitzea baino gure lana, ez? Eta, ez, garai hartan egin zutenak dudari gabe bete zuen funtzio bat. Lehen esaten ari ginerarekin, ez, eta apur bat gazteizkerarekin eta jergari lotuta urte askotan zehar erabili izan den irizpidea izan da asko itanoa erabiltzea, ez? Eta garai batean bete zuen funtzio bat dudari gabe, nik ez dut hori zalantzan jartzen eta emango zion hizkuntzari, emango zion hiztunei, emango zion hori ez, hizkuntza literarioari geruza bat gehiago, ondo. Gaur egun itanoak betetzen du funtzio hori gazteizkeran era orokortu batean, behar bada ez, orduan beste alternatiba batzuk topatu beharra daukagu, edo uztartu, edo asmatu, edo ez, orduan nik uste dut hori, garaiari begiratzea oso importantea dela horretan. Gero, irakurle batzuenganako distantziak laburtzeak, suposatuko du beste irakurle batzuenganako distantzia hori handitzeak, ez? Baina nik uste dut hori asumitu beharreko zerbait dela, eta ez dakit sentsazioa daukat, igual oraindik nahiko, liburua, ez dakit pare bat hilabete dira argitaratu zela, eta oraindik irakurle taldetan eta orain txasiko naiz joaten, oraindik naiz batera ere joan, baina sentsazioa daukat etorriko dela hori ere, ez? Behar bada jende helduagoaren gandik estrainamendu hori, eta esate hori, ja ez bakarrik zuzentasunari begira, esatea, baina hau bai, baina hau ez da benetakoa, ez, eta Sarriren personajek hitz egiten zuten moduan ere, ez zenuten hitz egiten zuek orain dela 30 urte, baina ez, literaturan ari gara, eta honek funtzio bat betetzen du, ez, orduan, alde batetik, eta, lehen zaten izun zuri eta erdi brometan, baina egia da, desiatzen nago pixka bat etorri dadin hori ere, ez, neurri batean horrek ematen dit, ez, neurria edo evidentziatxo bat, egin nahi nuena egin dudalakoa, ez, erregistro honek balio izan balie, hori ez, gu baino 30-40 urte zarragoak diren irakurleei, idazleei, gizonei, zerbait enuen ondo egingo. Bai. Ez, orduan, hori, distantzia batzuk laburtzeak, beste batzuk luzatzea dakar, eta... Hoixe. Bai. Claro, orain arte ez du aipatu, besterik gabe, baina zu, bertsolaritzan ere ibili izan zara. Eta pentsatzen nuen behin baino gehiagotan, segurazki zure, zu zinelako idazlea baita ere ez, baina pentsatzen nuen, hemen proposamen linguistiko bat edo proposamen literarioa dago, ez? Hizkuntza literario baten proposamena, eta pentsatzen nuen, proposamen honek balioko alduke bertsotarako, adibidez, ez? Eta nik uste dut ateratzen zituela hor baita ere ertz batzuk, bertsotan ere baldago kontzientzia hori ze hizkuntza darabil zuen adibidez bertsolariek, pentsatzen alduzu horretan, baldago hizkuntza bat sortzeko behar bat edo sentitzen alda, pentsatzen dut hori, bertsoa dela, literatura, baina badaude hor baita ere, hizkuntza darabilten bi arte esparru izan da.
puntu komunak edo elkartzen diren lekuak, ez? Orduan, pentsatzen nuen, horrelako autu batek balioko aluke bertxotarako, ez? Pentsatzen nuen adibidez, etortze ditzaidan justo antzeko autu bategatik, justo baina oso 2000 euro eta hola zelako, Aitor Bizkarrak txapelketa batean bota zuena Flow 2000 eta Mek de la Ruta ero batean Maiti esan zuela, eta, karo, ja Maiti esatea bakarrik bakarkako baten bertxotan, ez? Ja, osean, eta hitz bat, eta oso ohikoa dena jendeak erabiltzen duen moduan, ez? Baina, ja sortzen zuen zuek esan duzun estrainamendu bat, bertsolariari etze okiola hitz hori bezala, ez? Orduan, galdera pixkat horti zijoan, balioko luke olako zerbait bertxotarako, edo ze sortuko luke horrek. Nik uste dut, horre ere dagoela, esploratzeko pila bat, eta bertzotan, nik uste bakoitzak igual egin ditugula honen inguruan geure gogoetak kontzienteagoak edo inkontzienteagoak, baina hor autu batzuk badaude, ez dakit, Maialenen bertxokera, Maialenek erabiltzen dituen irudiak, erabiltzen dituen hitzak, ametsek erabiltzen dituenekin, ez dauka zer ikusirik. Alaia Martinen bertso bat paperean, Anela Bakaren bertso bat paperean, Beña Gaztelumendiren bertso bat paperean sinatu gabe, nik uste dut Bizkarrarena, dudari gabe, identifikatuko genituzkela zein den zeinen, orduan hor badago erabaki sorta bat, behar bada gure artean gutxiago igual esplizitatu duguna, eta nik uste dut horretan igual bai ikusten ditut gu baino gazteagoak distantzia handiagoak hartzen, lehen zaten aritu garen, nik uste dut bertxotan ere guk imitatu ditugula asko, gu baino helduagoak izan direnak, ez dut uste hainbesteko saltoa dagoenik hor, gugandik euren gana, gazteagoen gandik gugana dagoena baino, ez? Eta justo orain egun hauetan, Kristina Mardarasekin solasaldi bat egiteko aukera izan dut, eta hain zuzen, berak esan zidan arte nintzen konturatu, ez? Eta, justo ari zen, Gipuzkoako txapelketaz, eta hemen Durangaldeko bertsolari gazteak ere aipatzen zituen, eta esate zidan, ez dietu lertzen, batzutan, baina ez dietu lertzen, ez ja gaiagatik, gaien trataeragatik, esaten dituzten gauzak, ez? Inglesezko gauzak, arrotz egiten zitzaizkiola hoiek, ez? Orduan, nik uste dut, horre ere badagoela lantzeko eta apurtzeko eta zaintzeko ere, biak batera esparru zabal bat eta hori, susmoa daukat gazteagoek ekarriko dutela hori beste erabaten. Bertzotan gabiltzan neurrian eta batean maniobrarako margena txikiagoa da. Bai, diferentzi nagusietako bat hori da. Baina gai interesantea da. Bai. Jo, eta asko gustatzen zaiz, literaturaren kasuan ere esan duzu eta bertxotan ere bai, imitatzearena, ez? Zu sartzezarenean, zure interesagatik, odana dalakoagatik, horrelako arte esparru baten edo, hori, imitatzen dituzula aurrekoak edo, ez? Eta nik uste dut hor azaleratzen dela, denbora guztian ateratzen ari garen hizkuntzaren adiera bat, dela ohiturazko kontua dela, ez? Eta ez dela ezer ez naturala, ez hiztegi batek markatu dezakena ez ezer, baizik eta autu batzuk, produktiboak direnak edo aldakorrak direnak, baina momentu batzuetan kanonizatzen doazenak, ez? Eta kanonizatzen diren momentu horietan, denboran luzatzen diren autu batzuk direla, arrazoi bategatik edo bestegatik kanonizatzen dira, ez? Beti hori begiratu beharko genuke, baina hor dagoela baita, ez? Baina beti dagoela horren kontzientzia hartzeko margen bat eta proposamen berriak egiteko margen bat, bai literaturan, bai bertsotan, bai ez. Bai, eta uste dut, importantea dela hori esplizitatzea, orain adibidez, literaturari buruz ari gara, eta beste autu mota batzu, gaiaren trataera, pertsonaien eraikuntza, trama, esplizitatzen ditugun bezala, hizkuntzan ere normalean egoten dira autuak eta horri buruz hitz egitea, ez bakarrik gu kasuntan ari gara, euskararen barruan egin daitezken autu diferentei buruz, eta beste eztabaida da, eta beste meloi batzu dira, baina euskaraz sortzen duzun, edo gazteleraz sortzen duzun, beste hizkuntza batzuetan X, horren atzean autu batzuk daude ez, eta nik uste dut, gero, zuk egin dezakezu, nahi duzuna, bakoitza libre egiteko nahi duena, baina, ez dakit, literaturatik kanpora ere ez, niri belarrian pixkate txirriatzen dit askotan ez, diskurtso batek,
Esateak, bueno, niri kantuak gazteleraz egiten ditut, edo inglesez ala ateratzen zaidalako. Atera, ez. Ez zaizu ateratzen, zerbait dago horren atzean. Gero egin dezakezula hori, zilegi dela bakoitzak nahi duen egitea, oso ondo, baina izan gaitezen zintzoak, ez? Eta esan dezagun, hori egiten dut, nahi dudalako, listo. Baina erabaki bat dago horren atzean, beti dago erabaki bat horren atzean. Eta justu ja, pixka bat hizkuntza autuarena beste esparru zerago batera eramateko baita ere. Claro, ahozkotik gertu dagoen zera guztia, gazte esparruko euskararen kontu hau eta dakarrena zure liburuak eta bar. Claro, maileguak eta guk darabiltzagun maileguak eta ere, ez dira kasualitatez erdaretatik hartutakoak eta bar, esan nahi dudana da, euskararen egoera, diglosia egoera oso larri bat dela, eta horrek nolabait dakarzkiola bere mailegu guztiak, eta inkluso bizitasunera, hizkuntza bizira jotzeko edo espresibora jotzeko orduan maileguak hartu beharra, eta kontu horiek ere badukatela bere izateko arrazoia eta barrez. De hecho, hain da nabarmena errealitatean ere horrela jokatzen duela mailegu horiekin guztiekin eta diglosia larri horrekin eta horri ere ezikusiarena ezin zaiola asko luzaroan egin ez da ere, ez? Eta ezin dela ez da ere hori kriminalizatu, baino baztertu euskera, bueno, ez da ginola esan, behar dugula horren, ez dakit, berpentsatze bat, edo hori beste modu batera kategorizatze bat, ez da ginola esan, adibidez gazteei benetan balioko dien euskera bat onargarri izateko baita ere, benetan euskera bat erabiliko dena eta zehatuko dena, eta hor badaude oraindik kontu batzuk, moralki dudak sortzen dizki dutenak, maileguak ona diren, ez diren, eta zer horiek, ez hor badaude zer horretatik, eta nik uste dut liburuak behintzat hori liburu batera ekartzeak eta zer horrek, horretan egiten duela ekarpena behintzat, horri baliotxo bat edo hori behintzat momentu batez behintzat espazio bat emanez, eta zer bat emanez, baliotxo bat emanez. Bai, eta honetan ere, bertzoan esan dudan moduan, nik sentsazioa daukat, gugandik gazteagoa direnek ekarriko dutela askoz ere gehiago, eta izango baldin bada, izango da, darabilten iztunek sortzaileek darabilten bezalakoa, orduan, daukagun egoera daukagu, eta, askatu eta ez dutut askatu, bietan egin behar dugu, baina behar duguna da malgutasun apur bat gehiago.